Venga, duela egun batzuk mutil batekin hitz egiten ari hasi nintzen eta pentsatzen ari naiz berarekin geratzea. Zoratuta zaude, hori arriskutsua da, badakizu zer gertatzen ari den azken bolada honetan? Bai, gauza bat txetetzen ditut, baina lasai egon, ez da zer gertatuko. Mutil oso jatorra da eta berarekin 2 aste eramaten dut hitz egiten. Oso jatorra izan alda, baina ez dakizu benetan nolako izango den. Blokeatu, oraintxe bertan eta ez hitz egin berri berarekin. Ez aldera zoztan norekin hitz egin eta norekin ez. Zuen iritzea berdin zait. Zuk ikusi, baina zerbait gertatzen bazaizu ez kontatu gurekin. Bai. Aizu mutia, badakizu ezen, bizien handenez, jana gara beratzetik eta jakingo dugu nordek mutil hori. Zertan itxaroten gaude, guaz beratzetik?